Eta zuzenean hasingo beha. Oso, ondo. Gogoratu, lekeitiarra detela, Javi, lekeitiotik etorri da. Arropain jatetxea da, beria, eta zein izango da gaur lehen da biziko platera? Gaur izango da, ensalada bat, Bai? eginda patata, porrua, remolatxa apur bat, eta bakailaua. Ketuta. Ketuta, bakailau ketua, eta gero egingo diogu binagreta bat, azeituna baltzen patarekin, oliba, olioa, eta bueno. Pixkanaka, Javi, pixkanaka esplikatuko. Pixkanaka, pausuz esplikatuko du. Baina zi baino lehen, niko osagaiak esango dizkizuet. Porrua, patata, remolatxa, azeituna beltzaren patea, hemen bakailua ketuta, limoizukua, piper beltza, eta ospina modenakoa. Hemen ditugu osagaiak, eta guan pausuz, hazingo beha. Oso. Lehenengo gauza egingo duguna da, nahi baduzu zuritu patata, eta hengo konfitatu. Konfitatu patata. Patata eta porrua konfitatu, oliba olioan, egon behar da, hau izango da, luzen, ordu erdi bat egon behar da, baina irakin gabe. Eta gero handik atera, eta... Ordu erdi jabier bali modu, azingo galen lanian, Bai. Hori da. Hemen denbora bakizu, Neurtuta dugu denbora. Aizu, Javi, zu gauza plater desberdinak egiten, aizea gaur bada, 3. eguna hemen gaudela, eta oraindik beste 2 egun falta zaizkigu Javirekin egoteko, eta ikusten dut lekeitiarra dela, baino baditu plater desberdinak. Munduan zerribilitako mutila dau. Lekeition jaio, eta gero handik, bueltatxo batzuk eman, bai. Bueltatxo batzuk eman, baina momentu honetan berriz momentuz herrira bueltatuta. Hori da. Hori da, ondo. Xafla hola lodi tankeran, ezta? Hori da, bai. Oso ondo. Horrela. Hori da. Eta biak batera ipiniko dugu. Onsua gutxitu, ondo daia. Astiro. Patatakin nahaztuta o aparte? Bai, nahaztuta. Nahaztuta, bila batea? Bila batera, bai. Oso ondo. Horrela, bai. Eta nik aitatu dutzu ibilizela hemen da, izan da bileku batez ere hasieran igual konfiantza hartzeko eta etxetik erten ondoren konfiantza nun hartu duzu hemen inguruan? Osa, sukaldari mailan. Nafarru, lehenengo bat etxean, gure gurasoen jatetxean, bai. Gero Mendexan ere bai, 3 urtetan jatetxea eukin nuen, eta gero Nafarrutik, Mallorca, eta bueno, lan pizkaten, gauza berriak ikusi, eta... Eta gero handanak, ze suerte lekeitioko jendiak, berta hueltatu dala. Remolatxa, zuritu baitare? Bai, hori egosita dago, orduan zuritu azalak endu, bai. Hau ingo dugu, honek ez da behar. Bale, erto. Ikuslei gogoratu behar, momentu honetan arropain jatetxea duela, baina izatez dator bere gurazuak oso ezaguna zen jatetxea Zapirain, Bizkaian, Zapirain, bai. Zegoen, bai. Txenerrian bertan. 1960 zabaldu zen. Oso ondo. Hori da. Hau prest, Tibanoa, eskuak garbitzea. Hori da, oso ondo. Esan, nola jarraitzen dugun? Hau konfitatzen dugun bitartean? Hori konfitatzen den bitartean, bakailoa ere bai listo dago. Listo dago, ketuta. Remolatxa egin behar dugu bai zatitxu. Hori azken, hau utxiko dugu, igual azkenean prestatuta, plater baten ipini leike baki eta ipini plater baten. Hori da. Aurreratu egingo dugu. Eta gehien bat, bazterrak gutxi jo zekenduko ditugu. Remolatxa, goxua da, baina laneako zikin xamarra. Naiz da kolore politeoki zikin xamarra. Zaten dabe, odolentzako ona dala. Ona? Kolorea emateko. Odole kolori emateko? Zaten dute. Ona dela, entzun da dute. Bai, nik ez. Hori da. Horrela.
Horrela, bale. Orduan hauen gu hemen gorde geroko, gero askanian ipintzeko. Orduan hemen daukagu, hau, listo. Eta bitartian lasai ongo gauek konfitatu bitartian, ez da? Bai, denbora pixkat eman zuei, eta gu berehala, berriz, jarraitzeko moduan. Konfitatuta gitu. Hori da, listo dago ya. Patata eta porrua konfitatuta. Oanik, atea bakarrikan hemen dikan honea. Horra, zikatu dezen, edarto. Niken gotorain, hemen gotau prestatu. Hemen bitartian zuei izan, remolatxa zatitu dugu hemen zatitan, eta egozita ekarri du berak, naturala, eta nola egozi duzu, esplikatu zuzu. Uretan egozi, bigundu arte, beren denpora behar da bena, eta besterik ez dago. Besterik ez, garbi. Gero, puntan bat edo sartu, tekstura ikusteko, nola daun egozita, eta listo. Hori da. Eta hemen eizean azketa bat egiten. Hori da. Itxuen, ikusikatu ez, ikusi edo. Hamene oliba olioa, gero pate, oliba beltzen pate, onbotako zau modena pizkat. Jesus, tramakulo dotoria, tramakulo aparatu. Hone perfumia ematen du, perfumia. Hori da, oso, ugari, hori, bai, berak nola koloriluna, hola ez zikintzen eta... Eta gero bebai limoi pizkape bai, botakotza. Orduan hau izango da, hori ensalada aderezatzeko edo hori egiteko. Ajirimoli zoretzen zaioen azketa horiek, ezta? Mira, gatza bota diozu baitaren? Bai. Gatza badu, badamaki. Orduan gogoratu, jarri dioula azeituna beltzen patea, ospina, oliba zamodena, olioa eta piper beltza. Eta hemen limoien zuko pixka batekin. Dana nastu. Hori da. Eta listo. Hori da. Hemen utzi duzut platera, hola xen? Orduan egingo duguna da, ipiniko hemen erdizan patata. Bai, zeukin duzu, bai. Ez dut zekule ikusi platera hau eta nola egiten duen. Patata bat hemen. Patata oliotan konfitatu ere zeu uxua duen, Bai. Hartzen da oliban zaporea. Bai, motel egin ezkero nola xurgatzen duen olio guztia. Ze ondo. Hau lehenago nahi izan ezkero egin da, aukera ere bai, egozita. Egozita baitare. Egozita ere, bai. Lehen da bizi egozi pixka bat, gero zatitan egin eta azken ikutua oliotan. Hori da, bai. Orduan ipinikotza haugon, lehengo ipinikotza haugon, hemen bueltan, remolatxa gorria, hauitxiko alde batera, hori da, orduan nengo. Bestela eskumuturrak. Bai, ebaki, holako sartigana, erditikan ebaki, horrela. Zuk ebaki erditikan honen duzu, eta nik honekin kolokera. Bai, edarto, hor zen. Hori da. Hola xen. Biaz muturak roxa. Nola jartzen dian, hau igertzen da naturala dala erremolatxa hau. Bai, egoten da ere bai egozinekua, baina beti da gozua asko. Hori da, bai. Horrela. Garaian, garaiko gauzak freiskuan geuk egozten ditugu, geuk ematen diogu gure puntua, ezta? Hori da. Orduan hemen, bueno, ja... Hau atzea. Nahiko da, bale. Hemen bete. Hemen porruak. Honi piniko porrua, horrela. Hau da, ensalada moduan, letxua ekitez da maki, baino... Hori da. Sensatzio berdina, ezta? Hori da, bai. Apur bat konsistente, holako ensalada, gero ba... Porrua niri asko gustatzen zat. Porruak emote gotzun. Hemenengo horrela ipini. Oso, no? Dotoria. Eta gero ipiniko bakailaua. Bakailaua, ketuta. Hori da. Da ipiniko, bueno, porrua eta pataten bitxartian. Eilik, apur bat, apurtu eta edo horrela. Bai, horrela. Horlan apur bat jauzita bezala. Dotore, formal jarri bai. Ipini nahi bozu. Hori da. Horrela. Hola, pixkatola, movimentu eukiko baliz bezala, ezta? Hori da. Bueltatxo oso ondo, bitartean. Hori da, hor beste zati bat. Hementxe beste bat, eta nahiko izango da, bai. Lako batentzako. Hori da, hor eskuak nahi galania, baina, bueno. Edarto. Orduan hemen daukau haue prestatuta. Hori da.
Eta orduan gotza hau, baina ganetik bota danari. Abira, koloriak enola eman dion, moden ospinak. Eta baita ere, azituna beltzak. Hori da. Hori da. Eta gatza. Zeharo kominak eta azken egun hauetan izitu ikusi zerremolatxa ez azeituna beltza, eta bitu gaurko honetan, bilak bat eginda, eta itxura harra. Javi, ondo. Gaurko eguna jazira hona eman dio. Hori da. Ederto. Hola xen, ez da? Bai, hori da. Ba, gaurko lehen da biziko platera, oan daztatu baino lehen, gure xefaren azken ukitua. Patata eta porrua zatitu eta konfitatu. Erremolatxa egozia zatitu. Bakailu keetua ipini. Azeituna beltzen patea, limoizukua, modena ospina, oliba olioa, gatza eta piper beltza nahaztu. Eta gainetik bota. Prest duzu platera? Zerbait gehiago bihar du platerak? Azkenengo emongotza hau ikututxu bat, hau Gatzaren Maldon gatzarekin. Hori da, kristalesko gatza. Inglaterrakin pentsaturik, horrela. Han izan zea? Hanbe bai. Nun ez da izan. Pixkanaka jakingo du. Bueno, ni dastatzeko prest, niretzako osagaiak oso desberdinak dira, kombinak eta aldetik, baina, bueno, animatzen naiz dastatzea. Dana batea, porrua, bakailua, patata pixkat, hola, erremolatxa, eta barrura. Ba, ez esango epa, egile esango izuet. Nazketan desberdina, baina oso goxua. Danak bat bestiekin, oso ondo dator. Platera egiteko. Lehenengo platera egin dugu, eta orain gaurko eguna bukatu baino lehen, bigarrengo platera falta zaigu. Bagoaz, prestatzera.